eskerrik asko etortzeagatik. Zuei. Arratsaldeon. Badakigu zu ingurumen aditua zarela, baina orain emango bagenizu Hondarribiko paisaiaren kuadro bat pintatzeko aukera, nola pintatuko zenuke edo zer pintatuko zenuke? Bai, nik uste Hondarribin pentsatzen dugunean denok daukagula irudi hori, ez? Itsasoa eta mendien artean dagoen herri bat. Eta hala da, behin batean, baina muga hori, lurraren eta itsasoaren arteko muga hori ez da marra bat, baizik eta da espazio bat. Oso izaera berezia daukana. Eta gure kasuan itsasadarra da. Itsasadarra edo estuarioa. Eta nagusiki ezeguneak. Dunak, urmaelak, lezkadiak eta horrelako ekosistemak. Niretzako Hondarribi zerbait balima da, bere ingurune naturala eta paisaia hori da. Baina tamalez urteetan galdu dugu egin handi batean. Eta gero Hondarribia hitzak badauka ezegunekin erlazioa, ez? Euneko eunean ibia bado, da, sakonera gutxiko lekua non pasa daitekeen ertz batetik bestera, hori da ibia hitzaren esanahia, eta Hondarribia hain zuzen ere zegoen, Bidasoa ibaiaren bukaera aldera, bi hondartza kontra jarrita, dunekin, eta hor bazeuden itsasberan noski pasabide batzuk Hondarribitik Hendaiara pasatzeko, Hondar ibia. Kuriosoa da, ez? Mendira begiratzen dugula, itsasora begiratzen dugula, baina dauzkagun ezegune horiek ez ditugula identifikatzen Hondarribirekin, ez? Eta horiek historia bat dute ere, bai, ez? Bai, noski, azkenean Bidasoa ibaiaren eta Jaizubia ibaiaren bukaera itsasoratze hortan, itsasadar nahiko handia daukagu, txingudi, alegia, eta gertatu dena da, itsasadar guztietan gertatzen den bezala, mareak gora egiten duenean, eta nolait baiaran barruan sartzen denean, hainbat zonalde ureztatzen dituela. Orduan, mendetan zehar gizakiaren burruka pixkat izan du da, paretak edo munak eraiki erreken alboetan, eta lurrak babestu itsasoak dakarren urgazi horretatik, eta lur horietan oso emankorrak direna gainera, baratzak egin. Orduan, 16., 17., 18. mendean zehar hainbat eta hainbat idatzi dago, nun ikusten den ase garrantzia zeukan metro bakoitzak, padurari irabazitako metro bakoitzak, landalurrak lortzeko, ardientzako belardiak, eta bar. Ez dakit, baina nik pixka bat ezagutzen dut Urdaibai, eta hor dauden herriak oso identifikatuak daude Urdaibairekin, ez? Eta beraientzat da Urdaibai da oso prestigiatua eta oso zaindua, eta alde horretan igual guk badaukagu zerbait egiterik ere, bai, ez? Bai, gurean zentzu horretan, Txingudin, hor badaukagu Playa Hondin dagoen interpretazio zentro bat, baina falta zaigu. Hildo horretan gehiago lan egitea falta zaigu. Oain hemendik gutxira jarriko da Jaizubian puntu bat, nun, izango dan informazio puntu antzeko bat, bisitarientzako, eta bertan emango da informazioa bertan dauden hegaztiei buruz, eta bertan dauden ekosistemei buruz, baina oraindik badago zer egina. Zentzu horretan, ulertu eta sentitu dezagun hondarribitarrok hor daukagula benetan altxor natural handi bat. Eta lan egin behar dugula berreskuratzeko alden neurri handienean. Eta saietuko naiz pixkat esplikatzen zergatik. Irudikatzen badugu Europa nolakoa dan, iparraldea oso zabala da. Finlandia, Noruega, Suedia eta eskubialdera jotzen badugu, zer esanik Rusia eta Siberia. Eta pixkat jesten bagea, Europa estutzen dijoa. Eta pixkatego alderago, Frantzia dago, desientez estuagoa. Eta ze gertatzen da, Europa eta Afrika artean hegazti asko migratzaileak diala. Bai elikaduragatik, bai klimarengatik migratzaile dira. Orduan, imaginatu zabalera handi horretan iparraldean dauden hegazti pila hori hegoalderantz dijoan heinean konzentratuz doaz. Eta gertatzen dena da, nera iritsi baino pixka lehenago, hor harresi badokatela Pirinioak. Eta orduan, Pirinioak gurutzatzea gainetik oso nekeza da. Saiatzen dira, edo eskubitik, edo eskerretik. Iparretik egora zatozela eskerra komplikatua da, ze Pirinioak Katalonian nahiko bortitz bukatzen dute itsasoan. Aldiz hemen, Pirinioak
geisten dijoaz, eta leunagoak eta erresagoak dira Nafarroan, eta are gehiago Gipuzkoan, iparraldean, eta bukatzen dutenean Hendaian. Orduan, milioika hegazti horiek hegoalderantz dijoazenean, denak konzentratzen dira, hori, Nafarroatik eta kosta bitartean, eta hor dago Txingudi. Horrek ematen dio izugarrizko garrantzia. Mundu mailan daude hainbat puntu biogeografikoki horrelako kokapen bereziarekin. Bat da Gibraltarreko estretxoa, eta antzeko zerbait gertatzen da, baina beste maila handiago batean, edo Bosforo Turkian, edo Zentroamerikan ere bai, Ipar eta Hego Amerikan artean bidaiatzeko hegaztiek bide hori aukeratzen dute, noski, ez itsasotik, ze komplikatuago da. Hein batean hori hemen gertatzen da. Eta Txingudi puntu horretan dago. Eta horregatik nahiz eta askoz txikiagoa izan gaur egun Urdaibai baino, hegazti espezie ezberdin gehiago ditugu. Oso berezia da, zentzu horretan. Bai, eta berreskuratze horretan, orain azkenaldian sufritzen ari garen pixkat itsas gora hauek, herriko hiru zonaldetan ematen ari direnak batez ere, Mendelu, Kosta eta Santa Engrazia auzoetan, Oso lotuta dago. Aldaketa klimatikorik gabe ere, zonalde guzti horiek leno padurak ziran, eta padura izaiera hori dute, eta itsasoaren mailarekiko kotari daukate. Beti izan dira uholdegarriak, beti. Eta jarrituko dute izaten. Baina hori gain jartzen zaio gainera, gaur egungo egoera aldaketa klimatikoarekin. Eta askotan entzuten dugu aldaketa klimatikoaren, ematen du aitzaki badala edo urruti dagoen zerbait, baina datua hor dago, 10 urtero 1,5 eta 3 zentimetro bitarte igotzen ari da hemen itsasoaren maila. Eta 10 urtetan 1,5 edo 3 zentimetro horiek asko da, baina asko da. Eta denok ikusten ari gera nola azkenengo urteotan sumatzen ari dan, baina gurean, bertan, Mendelun eta Jaizubian eta leku guzti horietan nola itsasaldiak, marea ekinoxialak deitzen dela, udaberrian eta udazkenean dauden marea potenteak. Marea biziak edo. Izugarrizko eragina izaten ari dutela eta lehen ureztatzen ez dituzten zonaldeak ureztatzen ari direla. Eta arazoak sortzen. Eta ez egune horiek lagunduko lukete agian, Noski, hor dauden hainbat zonalde berreskuratuko bagenitu bere izaerara, hau da, padura izaerara, orokorrean inguruko uholdegarritasun arriskua jetxiko litzake. Zer nolabait, itsasaldiek gora egiterakoan ureztatuko lukete betidanik padura izan den eremu guzti hori, eta hortik kanpo dagoen hiria, Mendelu auzoa eta bar, bertako uholdegarritasun arrisku hori jetxiko litzake, baina ez bairi gabe. Gaur arazoa da, ibai ertzetan, mendetan zehar eta azkenengo hamarkadetan bereziki, eraiki dugula uholdegarriak diran zonaldetan. Eta ibaiak utzi ditugu guztiz mugatuta urbasuetan daukaten eremura. Baina hala beharrez, euri asko egiten duenean behar dute halako zonalde batzuk, ureztatzeko eta zabaltzeko, eta zonalde horiek egin handi batean gainean eraiki dugu. Eta estutu egin ditugu. Orduan, uholdegarritasuna oso lotuta dago horrekin. Eta gero badakigu zer gertatzen den, uholde badagoenean jendeak aldarrikatzen du eta jendeak bere haserrea adierazten du normala den bezala, baina egiten diren botatzen dian iritziak edo nire ustez ez dira egokiak. Segituan esaten dira gauza, adibidez, ibai ertzak garbitu behar direla, landarediak kenduaz, eta arazoa, jatorrian uholdegarritasunaren arazoa ez da hori. Jatorrian dagona da, eraiki ezin dan lurretan eraiki egin dugula. Eta hori nabarmenagoa da oraindikan, adibidez, Txingudiko paduretan. Hain zuzen ere, aldaketa klimatikoarekin lotuta, itsas maila gora dijoalako, nabarmen, eta mare altutan ura iristen delako leheno iristen ez zan tokietara. Eta hori horrela da, eta horrela jarrituko du izaten, eta egoera gainera okerrera egingo du zentzu horretan. Orduan, ulertu behar dugu ala beharrez leku hoiei berriz ere padura izan behar dutela.
instituzioek zer egin dezakete. Hasi Europatik, jaurlaritza, diputazioa eta azken finean Hondarribiko udala ere bai. Bueno, lehenbizi esan behar da, babestuta dagoela ez urrengoa. Babes maila guztiak dauzka. Europatik, Estatu Espainoletik, Euskal Autonomia Erkidegotik, nazioartean ere ezaguna da, Ramsar hitzarmenaren barruan dago Txingudi, balio natural oso handiak ditu. Eskumenari dagokionean nork konpondu behar du zer edo nork zaindu behar duen dituen padura hauek, bueno, nahiko argi dago dana. Eusko Jaurlaritzak egiten du Txingudiren kudeaketa plana edo planifikazioa, alegia, Eusko Jaurlaritzak egiten du, eta Aldundiak daukana da planifikatutako horren exekuzioa. Eta hor daude, adibidez, momentu honetan, Irunen hasiko diren lanak, Txingudin, Plaianduko Institutoaren atzeko aldean dauden lur batzuen, berreskuratzea berriz ere padura izateko. Edo hor dago baita ere orain Jaizubian, dena ondo bidean, Bikorrotako inguru hortan, berreskuratuko den, hektarea parea bat, berriz ere, padura izaera berreskuratzeko. Hortan, planifikazio Eusko Jaurlaritzak egiten du, exekuzioa diputazioak. Zer egin dezake udalak, edo zer egin dezakegun herritarrok? Nik oso argi daukat ere, eta ez da gutxi, eta da bultzatu, aldarrikatu, eskatu, prestigiatu, lehen osan duzu. Guzti horrek laguntzen du, eskumena daukaten erakundeek ikusteko, hiritarrak eskatzen ari direla eta baloratzen dutela. Eta hein horretan, pentsatzen dut nik, beste intensidade batekin agian egingo direla gauzak. Txingudiko ezegunaren parte handi bat galdu da betirako. Hori da parte txarra, baina parte hon bat ere badago. Eta da, oraindikan ezegune izaera berreskuratzeko potentziala daukaten eremuak desente direla. Eta elkarrizketari pixka bat amaiera emateko eta goibelez bukatzeko hasieran imaginazioa erabiltzeko eskatu dizugu eta bukaeran ere bai, ez? Nola irudikatzen duzu edo zein izango litzateken irudirik egokiena ezeguneak berreskuratzeko edo... Bai, ez nuke bukatu nahi modu negatibo batean eta argi dago Txingudiko estuarioak gauz asko galdi dituela bidean eta ezin direna berreskuratu, baino alde positiboa da potentzial handia daukala oraindikan hainbat zonalde berreskuratzeko. Jaizubian bere garaian duela 30 bat urte obra handi bat egin zuen Eusko Jaurlaritzak padurak berreskuratzeko eta berreskuratu zian gaur egun ezagutzen dugun Jaizubia, 25 hektarea. Orain gaur egun ditugu beste 25 hektarea, oda, bezain beste, berreskuratzeko. Orduan, Jaizubia 25 hektarea padura izatetik 50rera pasatzea, izugarrizko saltoa da salto kualitatibo bat, oso handia. Orduan, zein izan daitekeen irudia? Hori, benetan gaur egun ezagutzen dugun Jaizubiaren doblea ezagutzea. Horrek dakarren paisai aldaketarekin, horrek garriko lituzkeen mehatxatutako espezie berriekin, gauza gehiagrik egin gabe, ze berez padura da. Natura hori dauka, izate hori dauka. Bai. Eta eserrez egin ezean ere, beti saiatuko da, natura beti saiatuko da bere bidea berreskuratzen, ez? Eta berreskuratuko ditu padura bezala zonalde batzuk, baino askoz gehiago esatuko zaio, bidean jende asko frustrazioa sentituko du, ze bere baratzak ureztatzen zaizkio, eta bar. Hobeto da, trantsazio ordenatu bat egitea, eta berreskuratu daitekena berreskuratu. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Gai desente geldituko zitzaizkigun eta ezegunen inguruan segurazki gehiago hitz egin daiteke. Eta, beste batetarako gomitea luzatzea besterik ez zaigu gelditzen. Oso ondo, eskerrik asko zuen.